ongietorri San Jose Azokako ekitaldi nagusi honetara. Beraz, Bakio, ardo Atlantikoaren erakusleio bihurturik, pozik esan dezakegu, edizio hau, San Joseko Azokako edizio hau, ortengoa, berritzailea dela, ezta? Eta, mira, zita hementxe da 2025ko txakolinaren amabitxi, Lur, Errekondo, ongietorri, asteko eta behin. Bai, ardura potentia da. Egia esan hori askokin jaso nun zuen eskaintza, zuen izena zabaltzeko aukera hau. Gora, Bakioko txakolina! Gora, Bakio!